Helburua da, belaz, traslazio guztia lortzea, hogeiena, bai? Bai ege da, dauketela, junber naiz motor batekin. Bai. Gasoiekin, ibiltzen da motorra batekin, ibiltzen da bakarrik, 103 minutu portutik sartzeko eta ateratzeko. Behar dezu, bai, ala bai. Eta beste guztia, belaz egingo dut. Hala ere, belaz ibiltzeko daude bi aparatu oso importante dienak, elektriziadekin dihoztela. Dala timoi automatikoa eta haize ekipoa, bai? Eta hor topatu nintzen, esaten nula, bai, baina nik behar dute txitxa aparato hauek moitzeko. Eta ja, pentsatu nun Jonetan pentsatu nun, da topatu ginen nun baten taberna baten, eta esan nion, Jon, dauket proiektu bat, zurekin parte bat nahi detela konpartitu, ea nola enkajatzen dizun, eta ez ziten bukatu, ez ziten hitzeitez bukatu utzi.